113 ikastola gara, 57.000 ikasletik gora ditugu, milaka familia, 5.000-tik gora irakasle eta langile ez irakasle, elkarlana, auzolana eta elkartasuna ditugu gure jardunaren oinarri. Elkarrekin eta elkarrengandik ikasten dugu. Batasun horrek eta horrela jarduteko moduak eman digute eraldaketa pedagogikoa egiteko, ikasmaterialak sortzeko, hizkuntza proiektuak garatzeko eta beste hainbat arlotan ere eragiteko indarra. Euskal Herri osorako eredua dugu ikastolena. Ikastolen elkartean batuta goaz etorkizunerantz. Ikastolen elkarteko lehendakariari emango diogu hitza orain, Betor beraz, Koldo Tellitu jauna. Tellitu jauna, zeurea, da hitza. Agintari, hautetsi, alderdi politiko, sindikatu, hezkuntza, euskalgintza eta kulturgintza ordezkariok, ikastolakideok nola ez, egunon guztioi eta agur bero bat. Abiatu dugu 2022-2023 ikasturtea. Gogotsu abiatu ere, ilusioz. Gure ikastolak aurrera doaz, hezkuntzaren ozeano zabalean. Monikak ongi esan duen moduan, Euskal Herriko 113 ikastolak, gero eta gehiago. 57.000 ikaslek, 5.000 langilek, eta milaka familiak osatzen dute gure komunitatea. Euskara eta euskal kulturaren transmisioan eta edapenean, eta euskal kurrikulumnean oinarrituta. Pedagogia eraldatzailearekin. Ikuspegi komunitario eta kooperatiboarekin. Hezkuntza komunitate osoaren partaidetzarekin. Elkarrekin eta elkarlanean dihardugu. Ikasleria gure seme alabak erdigunean jarrita. Komunitate ahuldundu bat. Hezkuntza bere gain hartuta aurrera doana. Anomalia bat omen gara. Mundu zabalean. Herritik eta herriarentzat sorturiko beste hainbat ekiminekin batera. Zorioneko anomaliak gureak. Ikasturte interesgarria abiatu dugu, eta era berean etorkizun hurbil, ertain luzea argituko dituen ekimenak ditugu. Ikasturtearekin batera, euskal hautetziak Parisen izan dira, berbeta eta basoa, euskeraz egiteko gure ikasleek eskubidea defendatzera. Hobeki esan da, lortzeko aleginak egitera hezkuntza ministerioan. Baikor itzuli dira, berebetaren kasuan bederen, basoarena aztertzeko denborarik ez baizuten izan. Egia zen ikastolok gai hauetan zuhurtziaz jokatzera ohitu gaituzte. Badakigu zein zaila den Parisek gure hizkuntza eskubideak errespeta ditzan lortzea. Badakigu aldiz zein erreza dan zein errez kentzen diguten eskubideak. Eta zenbat, ahalegin egin behar ditugun eskubide horiek berreskuratzeko. Baina ez dugu etxiko, eta erantzuna nahi dugu ahalik eta lasterren. Erantzun baikor, esan nahi baita. Araba, Bizkaia eta Gipuzkoarako hezkuntza lege berri bat izateko prozedurak ere abia da hartu du irail honetan. Prozesuaren amaieran lehen aldiz ikastolok eta hezkuntza sistema osoak lege baten babesa izango du horrekin. Lehen aldiz, azpimarratzen dut. Izan ere, orain artekoa, izena dioen bezala, Euskal Eskola Publikoaren legea baita. 30 urtez indarrean egon dena. Eta 10 urte gehiago iraunditu 93an ezarritako hizkuntza ereduak. Garaia da. Bai eskurtza akordioan eta bai legearen lehen zirriborroan, berariaz 93ko legearen lorpenak nabarmendu dira, goraipatu dira. Eta ez ditugu ukatzen.
Hori bai, kritika eta autokritikarik ez da egin ordea. Lortu ez diren helburuen arrazoiez. Eta lege berria lantzeko garaian uste dugu argazki osoa behar dela. Utxe egiteak ere ez errepikatzeko. Baina magune honetan garaia heldu da arriskatzeko, probatzeko, euskal hezkuntza sistema asmatzeko. Ikastolok duela markadak sortu behar izan genuen gizan, orain dela gitxi egondo gogoratu den moduan. Eta azpimarratuko dugu idea bat, aukera hau galdu ezinezkoa da. Ikastolok hezkuntza sistema berri bat nahi dugu Euskal Herri osoarentzat. Herri ekimenak ere lekua izango duen publikotasunaren definizio berri batekin. Titulartasunez gain, publiko herritar harremanari kasu egingo diona. Euskal publikotasunaren inguruko oinarrizko adostasuna lortu behar dugu. Gaurko sareen kategorizazio bitarra, publiko kontzertatua gaindituko duena. Hezkuntza lege berria, hezkuntza sistema berri bat, zertarako? Euskal Herrirako sistema propio bat sortzeko nahi dugu. Ura, lortzeko pausu esanguratsu bat izatea nahi dugu. Beraz, publiko-pribatu dikotomia hautziko duen Euskal Hezkuntza Zerbitzu publikoa osatzea lortu nahi dugu. Publikotasun kontzeptu berri bati ateak irekiko dizkiona. Eta bertara bilduko aldira funts publikoekin hornituriko ikastetxeak. Bakoitzaren nortasunari helduta eta eskubide eta bete behar bererekin. Hezkuntza zerbitzuaren ezaugarriak beteko duenak eta ikasle guztien hezkuntza eskubideak inongo bazterkeriarik gabe bermatuko dutenak. Publikotasun berri horretan ikastetxeei benetako autonomia aitortuko dien sistema bat nahi dugu. Beren proiektuak eraginkortasunez garatu alizateko sistema bat. Proiektu horiek aurrera eramateko baliabide materialak ziurtatuko dizkiena. Eta gardentasunez eta autonomiaz giza baliabideak zein materialak kudeatzeko eskumena aitortuko diena. Hezkuntza komunitate kide guztiek erabakiak hartzerakoan parte hartzearen alde egingo duen sistema bat nahi dugu. Juridikoki bakarrik Araba, Bizkaia eta Gipuzkoarako lege baterako oinarriak finkatzen ari diren honetan, ikastolen eskaera da Euskal Herri osoa aintzat har dezaten. Eta era berean Euskal Herriko ikastetxen artean harremanak eta lankidetza sustatzeko esparruak ireki ditzatela ere eskatzen dugu. Horretarako, Europar markoak eskaintzen dituen aukerak baliatuz. Duela urtetardi luze, otsailako eta bostean, aurkeztu geneon ikastolok hezkuntza sistema propio baterako gure proposamena, gure dekalogoa. Hor jasoak geratzen dira, nola irudikatzen dugun etorkizuneko euskal hezkuntza sistema. Hezkuntza legearen lehen zirriborroa ezagutu dugu duela egun gutxi. Eta egia aitortzeko desengaino hartu dugu. Egunotan adirazi dugun moduan, publikoki. Egia da, alde honak ikusi dizkiogula, Euskal Hezkuntza Zerbitzu Publikoaren sorrera, publikotasunaren printzipioa eta helburua jasotzea, eta nola ez, ikasleek derrigorrezko hezkuntza amaitzerakoan eskuratu beharreko hezkuntza gaitasunak jasotzea. Baina desengaino hartu dugu, horrela da. Eta zergatik, goaz azaltzera. Lehenengoz, Euskal Hezkuntza Zerbitzu Publikoan sartuko diren ikastetxeek ez dituztelako eskubide eta bete behar berak edukiko. Eta horrela, publiko-pribatu dikotomiari eusten zaio. Eta bateko eta besteko ikastetxeei baldintza, bete behar eta eskubideak desberdinak, ezartzen dizkie. Gainera, ikastolok ez gara identifikatua sentitzen itunpeko ikastetxe pribatu titulapean agertzen diren definizioarekin. Ez gara identifikatua sentitzen. Ez daude islatuta
ez gure izaera herritar, komunitarioa, kooperatiboa, ez da gurea antolatzeko modua ere. Gu, izaera publiko desberdin bat dugun sare propio bat gara. Euskal Herri osoko sarea. Bigarrenez, derrigorrezko ikasketen amaieran, esan dudan moduan, ikaslek lortu beharreko euskara ezagutza maila, ezarriarren, ez duelako aipatzen murgiltze eredurik. Edo eta hezkuntza akordioan ageri zen ikaste eredu orokortu inklusiboa. Lehen esan dut, 40 urte daramagula hezkuntza ereduekin, eta oraindik jarraituko dugu. Hezkuntza ereduak ez dira desagertzen. Eta euskara ez dago jasota ikastetxeak ikastetxetako hizkuntz behikular bezala. Zirriborro honek une oro esparru eleaniztuna jasotzen du. 3 hizkuntzek ikaskuntzak bideratuko dituztela. Eta horrela izan da, gure ustez euskararen protagonismoa lausoegia geratzen da. Eleaniztasuna bai, baina hezkuntza euskalduna nahi dugu. Eta horretarako, euskarak eta euskal kulturak behar dituzten protagonismoa eta lehentasuna izan behar dituzte. Euskarari ezin zaio eman hizkuntza soil baten tratamentua bakarrik. Herri baten, gure herriaren, kultura izaeraren oinarria da. Eta horrela tratatu behar dugula argi dugu. 3. Euskal kurrikuluna ez delako aipatzen. Gure ustez, euskal kurrikulunak euskal dimentzioa eta dimentzio unibertsala barne biltzen dituen ikuspegia jaso beharko luke. Besteak beste, euskal kulturaren transmisioa belaunaldi bideratuko dela ziurtatzeko. Beti ere, euskal kulturaren ezagutza bultzatuz. Laugarrenez, lehen aurreratu dut. Euskal Herrien aipamena falta zaiolako. Erkidegoan gaur egun indarrean dagoen Euskal Unibertsitatearen legean lehenengo 2 artikulak Euskal Herria jasotzen dute. Zergatik lege hau ez? Guretzat, Euskal Herria, Euskararen herria bada ere, baina hori baino askoz ere gehiago da. Izaera, kultura, balioa eta nortasunarekin lotzen da. Horre guztiak, naiz eta gerikoa izan, lehen esan dudan moduan Bizkaia, Araba eta Gipuzkoako lantzen den lege baten inguran ari garela, legean bere oihartzuna izan behar duela, argi daukagu eta horrela errepikatu dugu hainbat alditan. Eta lurraldutasunaren ikuspegitik bezala, ikuspegi soziolinguistiko, kultural eta ekonomikotik ere landu behar dugula deritzugu. 5. Ikasle eta familie guztiei hezkuntza eskubidea bermatze aldera doakotasun printzipio eta helburua aurrera pasoa iruditzen zaiguna arren, ez delako inon aipatzen nola burutuko den hori. Zeitzeu izango diren hori ziurtatzeko administrazioak jarriko dituen baliabideak. Aipatzen den puntu bakarra, auditoriak dira. Ikastolak 11 aldiz, esan dugu horrekin ados gaudela. Deno dakigu eta administrazioak ere bai, benetan proposatzen den zerbitzu publiko hori doain eskaintzeko, askoz baliabide gehiago jarri behar direla. Legean beraz, zenbateko horiek nola finkatuko diren, eta zein epeetan gauzatuko diren, adosteko prozedura agertu beharko litzateke. Loloen horrela gerratatzen da eta. Horregatik, eta hezkuntza doakotasunaren ados bagaudere, eta gure konpromiso sakona hori bermatzea bada ere, epeak betetzen ez diren bitartean, eta beharrezko ekarpenak ez ditugun bitartean, ikastolak gure finantzak eta estaltzeko beharrezkoak diren kuotak mantendu beharko dugu. Beti ere, esandakoa, doakotasunarekin konpromiso sakona izan da. Segregazioaren inguruan egiten den hasierako proposamena eta helburuarekin bat gatoz. Planifikazioa eta udalaren implikazioa ikusten bai du. Hemen Bergaran egiten den bezala. Hala ere, kasu honetan, ere, zehaztapen falta oso handia da. Eta tresna horien erabilpena oso ezberdina esan daiteken neurrian, eta emaitzak logikoki ere, zehaztapen hori barik, gure kezkak ditugu. Arestian aipatu bezala, gu sinetsita gaude
aukera paregabe baten aurrean gaudela. Euskal Herriko hezkuntza sistema eraikitzeko urratz erabakigarri bat egiteko. Lehen zirriborrekin, esan dudana, desengaino hartu dugu, bai, baino lehen zirriborroa baino ez dela, sinetsi nahi dugu. Ekarpenerekin, zuzenketekin, negoziazioarekin, adostasunarekin, benetan behar dugun hezkuntza lege bat onartzea da gure ametsa. Eusko Jaurlaritzako hezkuntza saileko arduradunak eta legearen zirriborroa babestu duzuen alderdi politikoetako ordezkariok gure ekitaldira gonbidatu zaituztegu eta etorri zana eskartzeaz gainera, ondo dakizuen moduan, etorri zena probestu nahi dut. Adorea eta ausardia eskatu nahi dizuet, eta gure elkarlana, noski, eskaini ere bai. Hemendik 20 edo 30 urtera damurik izan ez dezagun gaur egin ez dugunaz. Hezkuntza lege berri baterako lehen zirriborroa dugu esku artean, eta gure ekarpenak egingo dizkiogu. Logikoki, arestian aipatu ditudan ildoetatik. Jarrera eraikitzailearekin eta adostasuna helburu, beti bezala. Beste bat eragilek ere egingo dizkien moduan. Gaur hemen bildutako zenbaitek adibidez. Baina zuei, gobernuari, alderdi politikoei, dagokizue lege berria egin, proposatu, adostu eta bozkatzea. Ikastolen izenean, ausardia eta adorea eskatzen dizuet. Onartuko duzuen legea Euskal Herrirako hezkuntza sistema propiorako eraikitzeko urratz erabakigarria izan dadin. Egungo hezkuntza sistema eraldatu eta sistema eraldatzaile bat ezartzeko urratza izan dadin. Publikoztasun berri bati bidea emongo dion Euskal Hezkuntza zerbitzu publikotik abiatuta. Ikastetxeek eskubide eta betebehar berak izanik. Ikasleria erdigunean jarrita. Gure etorkizuna diren haiek, gure herriaren etorkizuna berma dezaten. Euskaratik eta euskaraz. Amaitzeko, aukera parea daukagu. 21. mendeko hezkuntza eraldatzaile bat aurrera eramateko. Euskal hezkuntza sistema propio baterako urratz esanguratzea egiteko, guztion artean. Barrio errepikatuko dut. Ezin dugu aukera hau alferrik galtzen utzi. Ausar gaitezen, egin dezagun urratz hori aurrera. Eskerrik asko.